askotan janaria bota egiten dugu. Ikerketa batek dio, janariaren euneko sortzi, kozinatu ere egin gabe, botatzen dugu sakarrontzira. Eta pentsa zer esote dugun botatzen, platerian gelditzen zaizkigun soberak ere kontatuz gero. Euskaldunok janaria bota egiten dugu eta unitz. Iobek emandako datu benera bera gutako bakoitzak berrogei tamar kilo janari botatzen dugu urtean. Berreun bat euro gutxi goiti beiti batzuk horren bertze eta bertze batzuk hain gutxi. Hori da lotxagarria. Deskontrol bata hori. Horre mezte? da hori, eh? Batxotan bota itzen dugu, eh, bai? Bota itzen da, itzen da gitzen da. Aztime da, ze jente asko daue itxera itxen jateko koitxe duke gozie pasetan. Egu berrietan, denok jaten dugu normalea mino pixko bat gehiago. Bino erosten dugun guzia jaten dugu, zuen etxean sobratu da otorduetan janaririk. Bai, bai, urtero moduan, ba, azkenean... Zerra ba... induzte sobra oiekaz? So, ba, urrengo gunetan aprobetxeten gu. zer bota zuek? Bota ez, pentzeu ez, bota teri. Guk ez te bota ten ez. Ia, bonin, aprobetxau. Bota ingo zuala. Bota ez. Emon jentieri. Bakarita zela, emon. Beste egunetarako itxi. Bota ez duzu ingo ez da. Finita <laughs> perrin einde badau eta kongeladoran sartu. Ba, zein lik ez pure gozoak geusekaz. Eskaren gorduen, e, txakurrentzago izetan da. <laughs> Arek, janari gozoa bota, pekatue da hori? Mortala. Mortala. <laughs> Datuak nahi ditugu, zenbat janari botatzen dugu Euskal Herrian? Ba begira, azken laginketetan ikusi izan dugu e, uneko sortzia e, botatzen dugu zaborretara, eh? kozinatu barik. erozten erosten dugun moduan botatzen dugu zaborretara. Itzin badiogu e, bestea, ez e, patata tortilla hor geratzen dana edo dena delakoa, hilduko gineateke ama bostera, e, ama bostera. Eta hori bai dela e, araso arazo, nahiko larria ez. Zergatik gertatzen da hau? Da, falta kontzientzia, pero baina bestea da e, informazio falta, ez? E, eta horregatik egiten dugu olako olako edo olako e, saioak. E. Zer egin dezakegu hau ez gertatzeko? Lehenik eta behin e, egin behar dugu erosketak, erosketak erosketa, e, erosketa pentsatzea, ez? Bigarrena, e, gauza guzti hoiek etxean ondo kudeatu. Eta hori, ba, Dakar gure patrikarako aurrezkia, ez? Iru hauek ez da unak eginen eseguraski. Duela aste batzuk, elikagaien bankuan sekulako janari pila bildu zuten. guztiak hautsi, eta jendearen eskuza baltasuna begibistan gelditzu zen. Alare gabonetan janariarekin, pixko bat pasatu egiten gara, ez? Bai, Bai. Bai. Duda huas. Bai, bastante. Gabonetan bai. Esko, asko pasetan, pasetan gara. Baia, egun ati ez da, janen bide. Garbi dagoena da, sekula ez dagoela soberan, baduenak ez duenari ematea. Eta janaria, neurrian erostea. Gernikatik, Joseba Olagarai, Euskal Herria zuzenean.